Junkal, zemo, Ondo, ondo. Junkal, gaur emakumeen zikloi buruz, bizitza zikloi buruz ari gara. Zu zoru pelbikoko fisioterapeuta zara, sexologian aditua Bai. eta divulgatzailea bai. Bai, Nola bizi dituzuzuk emakumean bizitza zikloak? bueno, nik naturalitate osoz bizi ditut, baina egia da nik informazio pilo bat daukadala. Karreran bertan hasi nintzen arakatzen ia zergaitik ez zegoen informazioari gure zikloi buruz. Osa, ja 18 urterekin hori zen nire grina, ez? Eta horra hasi nintzen ni apur bat investigatzen, eta hor ikusi nuen bazegoela zulo handi bat. Osa, emakumeok ez genekiela nola funtzionatzen zuen gure gorputzak. Eta bizitza zikloak esan, eta zure burura datorren lehenengo gauza zer da? Nire lehenengo hilerokoa. Faltan bota zenuen azalpenen bat, informazioren bat? Momentuan ez, baina egia da, gero informazio gehiago eduki izan dudanean, klaro, esaten duzu, klaro, baina inork ez dit azaldu nola funtzionatzen duen zikloak, zer suposatzen duen ziklikoa izatea, ez nituen ulertzen adibidez nire umore aldaketak, edo nire gorputzaren aldaketak ere ez nituen ulertzen, ez? Eta hori bai bizi izan nuela apur bat bakardadean. Eta egia da, nire amak azaldu ez zidanez, pentsatu nuen, igual niri bakarrik gertatzen zitzaidala, baina gero bai konturatu naiz, klaro, hori ere behar dela konpartitu, sozializatu eta nerabei azaldu. Nerabentzat importantea da. Nik uste dut baietz, nerabezaroa ere da identitatearen bilaketa bat, eta badaude umore aldaketak ere, gauza asko ez dituzu ulertzen, eta gero hori gehitzen zaizunean hilerokoarekin, ez dakit gorputzaren aldaketa puztu egiten zara zikloaren momenturen batean, ez dakit aldaketak nabaritzen dituzu, ez dakizu zergaitik, eta hori dena, zuk gestionatu behar duzu, bakardadean, eta, behintzat informazioa badaukazu, eta norekin konpartitu, behintzat... Zuri tokatu zaizu beraz, hilekoaren inguruan isiltasun aro bat bizitzea, esango genuke. Bai. Zure alabari ez hainbeste. Ez, eta eskerrak. Baina hala ere, nik uste dut nerabek oraindik bizi dutela nahiko izkutuan, Zergatik diozu? Ikusten ditudalako, hori lotxa pasatzen dutela, igual, mantxa bat aurkitzen dutenean praketan, hitz egiten dute, euren artean, hori ere egia da. Eta konbendiak jasotze dituzte, bata bestean. Bai, baina, karo, helduak egon behar gara hor ere apur bat, informazio hori ematen, eta nik uste dut, Oraindik ere, gaian inguruan tabu bat dagoela esango zenuke? Apur bat bai. Baina gero eta gehiago sozializatzen ari da, eta gero eta gehiago hitz egiten ari da odolari buruz, odol menstrualari buruz, eta ja adibidez iragarkietan ez da gertzen likido urdina. Eta behintzat hori aurrera pausu bat da. Gainera odol natural bat da, osea, violentziaren inguruan oso naturalizatuta daukagu odola, pelikuletan eta horrela, Baina ez dakiz gertatzen den odol menstrualarekin. Naska ematen du? Bai, oraindik ere bai. Eta zergatik? Ez dakit, zergaitea ez dakit, niretzako oso naturala da, eta niri berdin zaitezkuak pringatzea odol menstrualarekin, baina badaude oraindik ere neska gazte asko eta emakume asko, naska ematen diela odol menstruala ikutzea edo usaintzea, batzuetan nik tailerretan eta horrela, askotan egiten dut gonbidapena, baina inoiz usandu duzu edo ikutu izen aska. Zuri fisioterapeuta bezala, falta zitzaizkizun erramintak, Bai. Emakumearen genitaletan lan egiteko. Claro, bai, eta ziklicidadean ere bai, eta informazio pilo bat, orain hitz egiten ari da pilo bat endometriosiari buruz, baina orain 20 urte endometriosia kasi esan existitzen. Osea, oso kasu gutxitan diagnostikatzen zen, uteroaren paretetan dagoen ehun bat da, eta uteroaren kanpokaldetik hasten denean, batzuetan dago anomalia hori, gorputzean, hori da, deitzen dena endometriosia, egon daiteke trompetan, egon daiteke esteetan ere bai, eta, klaro, funtzionatzen du gure zikloarekin batera, endometrio hori.
ehun endometriala delako, orduan, karo, inflamazio pilo bat dago gorputzean. Ez bakarri gure uteran, baizik eta beste struktura batzuetan. Eta emakume askok endometriosia sufritzen dute, min izugarria daukate euren ziklo menstrualean, eta ez dakite zer gaitik den. Eta askotan, ginekologak askotan esaten du, baina normala da mina izatea. Eta orduan esaten dute, ibuprofeno bat eta listo. Ginekologaren gandik jasotzen duten erantzunetako bat da, normala da mina izatea. Batzuetan bai. Bai, nik uste dut falta dela aktualizazio pilo bat, mundu, osasun munduan, mundu sanitarioan. Bai. Osasun munduak ez du nahikoa kontutan hartzen emakumearen bizitza zikloak. Gero eta gehiago, baina oraindik nik uste dut badagoela genero bretxa izugarria. Bai. Junkal, zuk 44 urte dituzu egun. Ze bizitza ziklotan harrapatzen zaitugu? Klimaterioan sartuta, guztiz, menopausiara bideratuta. Aldaketa guztiekin, montaña rusa batean, bigarren erabezaroan. Bigarren erabezaroa? Bai. Zergatik egiten duzu alderaketa hori? Nabaritzen ari naizelako nire gorputzean aldaketa pilo bat, eta ulertzen ez ditudan aldaketa pilo bat gainera. Orduan, nik ikusten dut nire seme alaben erabezaroaekin konparatuta nahiko prozesu paraleloan gaudela. Ze aldaketa dira, somatzen ari zainak? Nire gorputza aldatzen ari da formaz. Behin konturatu nintzen dutxatik irtetzen eta ispiluan begiratzen eta esan nahi dios. Beldurtuta, esan zenuen nahi dios? Harrituta. Harrituta. Beldurtuta ez, baina harrituta bai. Gero ere, nire hilerokoak ja ez dira lehen ziren moduan oso regularrak, eta orain dena da sorpresa. Orain ez dakit zein momentutan nagoen, lehen oso argi neukan noiz nengoen ovulazioan, noiz tokatzen zitzaidan hilerokoa, baina orain ez dakat idearik ez. Dena da sorpresa. Nera bezaroan, lehenengo hilekoa datorrenean, ez dut ospakizun bat deituko, baina familian denak pozik jartzen dira. Bai. Eta 50 urte buelta hortan, azken hilekoa datorrenean berriz, ez da galera baten moduan bizi? Guztiz. Bai, zahartzaroarekin lotzen dugu, ez? Ja ez gara reproduktiba edo ez dakitzelan esan, ez? Horrekin batera, ez zara hain emakume? Claro, emakume asko korrela sentitzen dute ere. Eta lotzen dugu gainera gaixotasun bat izango balitz moduan, bizi dugu, ez? Ze gainera esaten diegu sintomak, ez? Menopausiaren sintomak. Eta bizi ditugu nahiko pisuarekin, nagusi egiten ari garelako, edo zahartzaroan sartzen ari garelako, dena amaitu dela, dena amaitu delaren seinale. Eta horrela da, zuk nabaritzen oso? Ke ba, nik beti esaten dute, klimaterioak eta menopausiak ematen dizkizula superpoterea. Nik horrela esaten dut. Bai, Ez zaude esageratzen. Ez, nik horrela bizi dut, eta horrela bizi nahi dut gainera. Ekialdeko kulturetan, menopausia da bigarren udaberria, loratzeko beste aro bat, ez? Eta nik horrela ikusten dut. Bada momentu bat gugan ipintzeko ikuspuntua berriro eta esain kanporantza, ez? Zergatik hori? Burmuinan gertatzen den aldaketa bat, da pentsamentua desfrontalizatu egiten dela. Hau da, gure parte razionalena ez du ondo funtzionatzen. Bale? Erabakiak hartzen ditugula gure oso parte primitibo batekin, burmuinaren oso parte primitibo batekin, erabezaroan gertatzen den moduan. Bale? Eta orduan oso aukera ona da, eraiki dugun pertsonaia hori sozializatzeko, momentu horretan filtro guztiak kentzen dira, hain razionalak direnak eta bar, eta guk nahi duguna egiteko, gure benetako pertsonaia eraikitzeko, edo gure benetako pertsonaia erakusteko munduari, ez? Burmuinak benetan esaten ari zaizuna da, jarri limite, ja. Eta egin zuk behar duzuna momentu horretan. Begirada bueltatzen da zuregana. Horregatik esaten dut, superpotereak ematen dizkizula menopausiak. Klimaterioa harrotasunez eta duintasunez eramateko modurik badago? Bai, klaro. Baina horretarako hori.
aman komunean jarri behar dugu, armairutik atera, klimaterioa, ez? Eta ez dela ezer gertatzen. Disfrutatu dezagun gorputz berri horretan. Zelako aukera ematen dizun bizitzak ere gorputz berri horretan disfrutatzeko, ez?